Ongi etorri urteko azkeneko txerrendularia websaiora. Denboraldia aste honetan bukatuko da, igandean, atarrabian, euskal egutegiko azkeneko lasterketa izango dugu juniorrekin, eta hor bai urtea bukatuko zaigula eta dagoeneko oporretan zain gaude. Eta azkeneko bideo honetan, azkeneko saio honetan, erabaki dugu urtearen errepaso labur bat egitea eta urtean zehar izan ditugun izen nabarmenenak errepasatzea, baina lehenengo badakizue azken aste hauetan urtea bukatu eta borobildu nahian hainbat proiektukin gabiltzala, horietako bat gure inkesta da, inkesta honekin galdetzen dizuegu ea zer iruditzen zaizuen gure jarduna, gure lana nola egiten dugun eta bar, jakin nahi dugu zuen iritzia, zuen feedbacka, horretarako inkesta bete eta horrela lortuko dugu zuek entzutea eta hurrengo urtera begira proiektu berriak edo zuek eskatzen diguzuena eskaintzea. Esan bezala, inkesta betetzeko hemen behan dakazue, deskribapenean, linkak bai euskaraz eta bai gazteleraz. Eta urtea bukatzen ari garenez, beharrezko dugu eskertzea gugan urte osoan zehar konfiatu duten, batez ere bat nabarmendu behar dugu laboralkutzari gugan jarritako konfiantzagatik, eta bueno, azken denboraldiaren azken zatian hainbat proba badestu izanagatik eta gure lanan badestu izanagatik, espero dugu horrela jarraitzea urte luzez. Eta baita ere, gaian sartu baino lehen gogoratu behar dizuegu urrengo asteartean, urriak 5, arratsaldeko 8etan gure film berria estreinatuko dugula, film berria, lehenengo filma, hau urtea errepasatzeko sortu dugu, ordubete inguruko bideo baten, urte osoko lasterketa eta guztiak, momentu berezi guztiak, irudi ikusgarrienak errepasatuko ditugu. Mimos eta oso ondo zaindu dugun proiektua izan da, oraindik ez dugu bukatu, azkeneko lasterketa falta dalako, eta bueno, azkeneko gitxuak falta dialako, baina beno, asteartean izango duzu ikusgai, esan bezala, gure YouTubeko kanalean, arratsaldeko 8etan. Eta orain bai, guazen gaurko gaiarekin eta azkeneko gaia da. Errepasatu ditzagun, urte honetan izan ditugun 10 protagonistak. Gure iritziz, gure iritzi umilarekin, urte osoan zehar euskal tropelean eritu diren 10 izan nagusiak. Eta lehenengo, eta guretza zarantzarik gabe, kiroli bilbide baten gauza asko lortu daitezke, kirol ezberdinak daude denez, kirol bakoitzak bere zaitasunen azka, baina kirol guztie bat, edo kirol handi guztie batakate amankomunean garaipen oinarrezko bat. Olimpiar jokoak edo paralimpiar jokoak direla. Eta askok ez dituzue ezagutuko, baina euskal tropelean eritu diren bi txerrendularik Tokioko olimpiar edo paralimpiar jokoetan hainbat domin lortu dituzte. Hauek Dorian Fulon eta Alexander Leute dira, biek ala biek urte luzeak egin dituzte euskal tropela afizionatuan eta juniorrean ebai lehiatzen, bera haiek atleta paralimpikoak dira, eta aurten ere euskal tropelean aritu dira, guretzen ditu markinan, eta beste hainbat lasterketetan abiatzen txapelketan hasieran, eta uda honetan dominan lortu dituzte, urrezkoak ere bai, eta horregatik guretzat izen nabarmenenak izan dira, gure iritziz hori dalako txerrendulari edo kirolari batek orokorrean lortu dezaken garaipenik handiena jokuetan domin bat lortzea. Eta gure bigarren protagonista eta izen nabarmenena Unai Iribarda. Laboralkutxako txerrendularia denboraldia parte egin du, oso irregularra, hasieratik bukaerara topera ibili da. Esor bazken aurrean ikusi genuen eta bukaeraraino azkeneko lasterketan ere irabazi duelako. Beraz, Unai Iribar laboralkutxakoa argi dago guretzat euskal tropeleko txerrendularik nabarmenena izan dela. Gainera, gogorazin behar dizuegu, ja konfirmatuta dagoela, Unai urrengo urtean euskal eta euskalien izango dugula, beraz, hau ereinoko azkeneko lasterketa hau izan da azkenekoa Unai eta ez disfrutatzeko
Euskal afizionatu mailan, urrengo urtean profesionaletan arituko baita, bueno, urrengo urtean ez, orain badago ja profesionalekin estagiar moduan Zifilaldean. Eta hirugarren protagonista Unairen taldekide bat da, Idoia Eraso Gaztea, lehenengo urteko txorrendularia, aurten estreinatu du 27 maila, baina aurten dagoeneko Euskaldun txapelketa irabazi du, baita ere lasterketa bat irabazi berriatuan, egia da orain gaztea dela eta ez dakala ibilbide luzea afizionatu mailan, baina dagoeneko erakutsi ditu gaitasunak, oso ondo ibili da, UCI lasterketetan ere ibili da, baita ere World Tour lasterketetan, Espainiako Bueltan eta Norteko Klasikoan, eta orokorrean danak bukatu ditu, baina bukatu ez bakarrik tropelarekin eutxi du ba, azkeneko momentutara arte. Ez denetan, baina orokorren bai, eta zoriontzekoa da, Idoiak egin duen denboraldia lehen urtekoa dalako, eta esperantza handiak biztu ditulako urrengo urtetara begira. Eta Idoiarekin batera, laugarren protagonista Inez Kantera dugu, Inez Kantera, Abilako txerrendularia, baina sopela taldean dabilena, Euskal Herrian ibilidana urte osoan zehar, eta garipenak urtu dituna ere Idoia bezala, lehen urtekoa da, zen bezala, baina bai, UCI lasterketetan ibilida ba, oso ondo, Valentziako itzulian adibidez, top amabostean bukatu zuen zailkapen nagusia, eta berte mundu mailako ba, txerrendulari eta talde honenak zeuden, hor Mamleontes egon Movistarrekin, Alekoak zeuden, bai kestzen zegoen, bueno, maila oso ona zegoen eta bertan zegoen Inez top 15 lortuta, Idoia ere hortik an zegoen. Beraz, bi txerrendulari hauek gazteak izan da ere oso importantea da egin dutena, Inez ere aurren ibili da Euskaldun txapelketan, baina nabarmentzekoa zen bezala ba, biek ala biek lortu dutena, nahiz eta guain hasieran gaude, baina beno. Eta badirudi horren urtean euren taldeetan jarraituko dutela, oraindik ere profesionaletarako pausoa, oraindik ez dute emateko esperientzia eta batez ere ba, txerrendulari izateko gaitasun hori ba, ikaste prozesua oraindik egiteko da dutelako da. Eta bosgarren protagonista ba, guretzat klabea da, ze badirudienez aurten afizionatu mailatik volturrea pasako den txerrendulari bakarra da, lau momentuz jubilunta dagoen Anmar Rustenga, inaz bakarrik horregatik Espainiako kopan ibili da lehiatzen, iaia irabaztear, baita ere ezin dugu ahaztu Estondo Klasikoan egin zuten erakustaldia, ez bakarrik Markek, talde osoak burutu zuen erakustaldi ikaragarri hori, eta beno, baita ere nabarmendu behar dugu, eta oso garrantzitsua da guretzat, Sor Baske, badakizue urteko lehenengo lasterketa izaten dela, urteko lehenengo karrera, eta bertan euskaldunak eta euskal taldeak ba, frantzako tropelarekin aritzen direla askoz ere zailagoa dana, ezberdina izateagatik zaila da, baina baita ere gogorragoa da, oso intenso lehiatzen dira, eta Markek hiru urtez pasa zituenez ba, Frantzian lehiatzen ba, aurten ba, urteko lehenengo lasterketan, Sor Baskeko lehenengo etapan, bokalen, ba, lortu zuen garaipena hau ikaragarria da, euskal talde batek duela urte pila bat, ez zuela garaipena lortzen Sor Basken, azkenekoa pentsa Omar Ferrale izan zen euskal selekzioarekin, beraz Markek agian ez da guztiz erregularra izan, edo batzutan bere haulezi nagusia mendate gogorrak dira, mendate luze eta gogorrak, baina klasiko moduko lasteretan oso ondo ibiltzen da, eta argi erakutsi du goi mailan egoteko aukera izan behar dula, eta bertara jungo da, Drexel Gafredo taldera, hemen gure zorion ikandien Markek egin duna, agian garaipenko burua gutxi izan da ere ba, ikaragarria dalako, goi mailan ibili dalako. Eta garaipen arraro edo berezi buruz denei garenez, ba, ezin dugu astu Sandra Alonsok Valentziako itzulian lortutakoa. Sandra, egia da, ez duela guztiz denboraldia regularra egin, gora bera handiekin, adibidez Euskal Lasterketan ez da oso ondo ibili, nahiz eta Barrundian igarren postu bat lortu zuen, ba, orokorren ez da oso oso ondo ibili Euskal Herrian, baina bai, tokatzen zaizkion lasterketetan, batez ere UCI lasterketetan, ba oso ondo ibili izan, eta Valentzian ba, sprint baten, lasterketa bihurri baten, garaipena lortu zuen etapa baten, oso garrantzitsua dela, Bizkaia Durango duela urte asko ez zuela garaipenik lortzen UCI egutegian, baita ere garrantzitsua nola Sandra ba, bere burua erakusten duen, berak argi izan zigulako profesionaletara begira dagoelako, eta gero egia da, Giroan ba, taldeak zeritasun handiak izan zituela ba, COVID-agatik eta bueno, arazo ezberdinengatik, baina bueno, Sandraren momentu hori oso berezit izan zen nahientzat eta naharmen bat dugu euskal talde batek munduko onenen pare egotea eta nesta World Tour lasterketa bat izan, ba, World Tour talde askorekin egon eta garaipena lortzea ba, zorion txekoa da Sandraren txat eta talde horren txat eta guk ezken euken zelantzarik hemen jarri bar genuela Sandra.
Eta zazpigarren protagonistak, ez da pertsona bat, hiru pertsona dira, eta hasieran komentatu dugu nola Mairi Barrek ba, maila osoan eman du urte osoan zehar, eta baita ere abiatzen txapelketan lortu zuen urte hasieran. Idoia Erasok ere lortu indu Euskaldun txapelketa irabaztea emakumezkotan. Baina ezke laboralkutxako beste hiru txerrendularik Euskalduniko federazioko beste maillot guztiak irabazi dituzte. Xabier Isaz Akelduz irabazi du, Xabier Berasategik Euskaldun txapelketa irabazi du mundiletan, eta Asier Etxeberriak Heldu txapelketako elite txapelketa irabazi du. Beraz guztira laboralkutzak bost maillot lortu ditu Euskadiko federazioko maillot guztiak, hoi nabarmentzekoa da, hoi harritzekoa da, talde batek dana bere ganatzea, jakinda Caja Rural Lizarte eta baita ere aurten Eizer Imanol Alvarezekin nola ibili diran, baina beno, horrela dira gauzak eta zorion txekoa da talde osoari eta batez ere ba, bost txerrendulari hauei horregatik behar genituen Xabier Isaza, Xabier Berasategi eta Asier Etxeberria. Argi dago, hiru hauek ba, Unairekin pari oso maila altuan dagoela, maila gorenera pasatzeko modun daudela, ikusi beharko da ea zenbat pasatzen dira momentuz. Unai Iribar bai esan dugun bezala eta Asier Etxeberria ere bai estagiar moduan ibili dira profesionaletan euskal taldeekin, ikusi beharko da Isasak eta Berasategik aukera duten edo ez. Eta zortzigarren protagonista eta noski ahaztu ezin dugun talde batekoa Pau Mikel izan da, Lizarte taldekoa, bi arrazoi nagusingatik, batetik Valentziagaren oroitzarrea irabazten dona beti izen berez izaten da, eta Pau Mikel izan da, gainera bere lehenetariko garaipena izan zen afizionatutan, eta bestetik Espainiako kopa irabazi du, eta hoi bai sari potoloa dala, denboraldia borobilduz, aurten gainera are gehiago, zen Espainiako kopa COVID-agatik ia urte osoan luzatu egin da, beraz Pau Mikel margusten garekin ibilira da lehiatzen, ba, hor dugu nabarmendutakoan, baita ere Jakin Pau Mikel ere profesionaletan aritu dela estatzen modun Karfarmanekin eta konfirmatuta dugula bera profesionaletara pasako dela, bere kasuan kontinental profesional mailara Karfarma taldearekin baitan, bere estrukturalekin baitan, eta baita ere berarekin pasako dira Eugenio Sánchez, bere taldekidea Lizartekoa, Igor Arrieta ere Lizartekoa, eta Ibanko Espainiako txapeluna izan zena Lizartelekin batera, bueno, aurten Lizartek lau txerrendulari igoko ditu Karfarmara. Tartean, esan dugu, Igor Arrieta Euskalduna, urte bakarra egin du afizionatutan, baina bueno, eskaintza asko zituen profesionaletara pasatzeko eta Karfarmak erabaki du ba, txerrendulari hau ezkaratzea eta zuzenean profesionaletara pasatzea agian urte gehiago beharko lituzke afizionatutan, baina bueno, presioa egon da eta azkenean profesionaletara pasako da Igor. Eta profesionalei buruz itzen ari gerean ez, ba, ezin dugu ahaztu ba, profesionalen esparru ba, aurten, eta gure bederatzigarren protagonistak bezala ba, Peio Bilbao eta Les Aranburu nabarmen behar ditugu, ze gure ustez euskal profesional onenak izan dira. Arrazoi askoren gatik, Peiok erregulartasuna erakutsi du, batez ere giroan oso ondio izan, baita ere Euskal Herriko itzulien, garaipen lortuta hemen, etxean, Hondarribian, eta Les Aranburu ba, bueno, guretzat nabarmentzekoa eta horitzekoa da, da bigarren etapa Euskal Herriko itzulian, zesta ondo irabazi zuen, bakarka gainera, eta baita ere, ba, turrean, zein ondo ibilian, bere lehenengo aldiz Frantziako turrean, eta zein ondo ibilizan, ba, etapa baten bigarren eginda, hainbat espinietan sartuta, eta pasaietan hor muiduta, beraz Alexek doaiak ere gutxiko ditu, urren urtera begira, ba, gauza are handiagoak lortzeko, alere zendakoa biga aurten gauza handiak lortu ditu batez ere Euskal Herriko itzulian. Gainera gogoratu, Alex konfirmatu dela aste honetan, urren urtean Movistar taldean egongo dela, Movistar ba, fitxaketa ugari egiten ari dalako ba, taldea bizkatera aldatuz Miguel Angel Lopezen galtze hori eta gero. Eta azkeneko puntua, hamargarrena, eta ez dugu orain zen zehatzik esan nahi, baina etorkizuna nabarmendu behar dugu. Etorkizun oparoa dugulako Euskal Txerrendularitzan eta hau zintzo esaten dizuet. Afizionatu mailan ikusi dugu zer maila izan dugun. Egia da, ba, izan ditugun izen guztiak ba, profesionaletara pasatzeko daudela, baina baita ere pixkat beherago baditugu izen handiak urren urtean konfirmazioa behar dutela. Tartean Julen Arreolamengoa, Jarrural Erregea taldean, Unai Esparza urren urtean, Eulen taldean egongo gana, Mikel Retegi, Lizarte taldean jarraituko duguna, Unai Erro, badirudi laboralkutxara jungo gana, Endika Balza baken egongo da eta badirudi ere gauza onak egin behar ditula edo bere
estando urte esango dela, oiera lama eletro alabezan jarraitu da, bueno, taldeari zaera emango dio eta taldeari beste nortasun bat emango dio. Imanol Alvarez, ez daki guai zerren jarraituko duen edo ez, baina bueno, argi dago, aurten erakutsi dula, ba, aurrean ibiltzeko txerrendularia lau. Lehen esan ditugun bi txerrendulariak, Inaz Kantera eta Idoia Eraso, badirudi euren taldeetan jarraituko dutenez, ba, hemen disfrutatzen jarraituko ditugula eta euren progreso jarraituko dutela, baina ez bakarrik hori. Junioretatik datozen txerrendulariak ere oso garrantzitsuak dira. Pentsa, Euskal Herrian aurten egon diren junior mutil honenak, ba, hiru izan diala, Hugo Aznar, Nikolas Elustiza eta Imane Etxebarria, eta hiru talde handiek bana hartu dute. Bat jungo da Lizartea, besteak Jarro Herria taldera eta bestea Labola Alkutxara. Nesketan ezin ahaztu Naroa Fernandez igarren urteko juniorra dala eta hurren urtean badiru denez Sopelan egongo da, Espainiako txapelduna izandakoa. Eta bueno, Sopelari beste indar bat emango diona Inaz Kanterarekin batera. Eta gira da junior nesketan ba, belaunaldi nabarmenena lehen urtekoak girela eta oraindik ere juniorretan jarretuko girela, beraz oraindik ezin dugu jakin nola jungo dien edo nola garatuko dira, baina beno batzuk pasako dira, tartean zandakoa Espainiako txapelduna Naroa Fernandez eta bueno, aukera izango ditugu afizionatu mailan ikusteko eta eliteekin ere. Beraz ez larritu ze begia da, txerrendulari asko profesionaletara pasako direnez, pentsa Euskal Telek gutxienez 3-4 hartuko ditula afizionatu mailatik, Kajarro Alerrea taldeak beste 2-3, konfirmatuta dago Calum Johnston eskoziarrarena, baina baita ere Alberto Serrano edo Pablo García hor daude pasatzeko aukerekin, Car Pharma esan dizkizu egun lauak, Pau Mikel, Eugenio Sánchez, Igor Arrieta eta Iban Cobo, Espainiako txapelduna, baina beno, orokorrean txerrendulari asko geratuko dira oraindik ere bere maila emateko, baita ere oso garrantzitsua juniorren belaunaldi hau oso ona atera dela, oinarrizko eskolen lanagatik eta orain ikusi beharko da afizionatu mailan zelan ibiltzen diran. Hau izan da dana, eskerrik asko. Bukatzeko ba, urte osoan zehar bandaiaren bestaldean egon zareten guztiei, hau gogorra egin zaigu ba, astero bideo bat ola grabatzea, bueno, erronka handia izan da guretzat, lortu dugu, uste gu aprobatuta gutxienez merezi degula, eta hurrengo urtean hemen jarraituko dugu, espero dugu urte normala, gure itzuli mitikoekin, Bidasoa, Nafarro eta Bizkaiarekin, eta hainbat lasterketekin. Eskerrik asko ganei, hor egoteagatik eta hurrengo urte arte.